Eta orduan zure etxe argine esan? Argine. 13 urte zituen Ameriketan. Bai, hartzain joan da edo zer? Hartzain. Baina gero han ikisi behar, hartzain intzite, argintzan ibiltzan, pantano egiten ero. Bai. Han ikisi ditor zer. Bai. Bai. Eta gero hemen bere argin ibili izan orduan. Gero hemen bere. Bai. Eta zeite bazan, baserrik eta konpondu? Bai, baserrik. Orduan, jutu zen, zapatuen, maletie beren erremintzak eta jutu zen baino bide eguen. Da, etortu zen, zerien, domekan etortu zen, zapatuen etortu zen. Txera, unez. Orduan, azterreta ite ban kanpoan? Azter guztitzea jan, da dana. Bai, segun non tokaten zan beharra, azte burur artean, beharren. Da gero, zerik ez, alegizeko, horrerik, bertako baserriko mutilekin. Bera bakarrik eta etxeko jenteagaz. Bera, haintzeko, ero? Bai. Da, bertako mutilekin ditu, nire baserrete. Bai. Karte ondo, guzita, nire baserriko eta... Claro, bai. Bai, askotan diru zordaindu beharren bere, generotan, ez da? Genero, bai. Horre mainu baserre esko jaso. Tresnak eta hola, zelo tresnak eta erabilten abazan beharrerako? Masue, porrie, piketie, bai. Mainue, zena, pilo bat. Tresna piloa erabite ban, ez da? Eta horrek guztiak aldean eron behar eta ekarri berriro. Arriz bateko zirizik eta porriek,